Abiatu da Espainiako Auzitegi Gorenaren osoko bilkura bigarren egunez. Hipoteken eskrituren zerga nork pagatu behar duen argituko du gaur bertan. Auzitegiaren zilegitasuna jokoan da, zerga bankuen bizkar utzi duten hiru ebazpenen ondorioak izoztu eta parteko bilkura deitu duelako auziaren inguruan doktrina argitzeko. Atzoko jarduna etzen nahikoa izan auzi argitzeko. Nork pagatu behar du hipoteken eskrituren zerga? Horixe da Gorenaren osoko bilkura eztabaidatzen ari dena. Maria Jesus Montero Espainiako Ogasun ministroak esan du erkidegoek 5.000 milioi euroko eragina izango lukeela Gorenak erabakitzen badu hipoteken zerga itzuli behar dutela. Lau urtekoa atzera eraginkortasunaren aukera kontuan hartu hitz egin du ministroak. Gorenaren osoko bilkuran ez dago adostasunik ordea. Bezeroen alde eginez gero, atzera eraginkortasuna izango da gako nagusia. Ez delako gauza bera, doktrina berria 2018ko urritik aurrera aplikatzea, lau urteko atzera eraginkortasuna bideratzea, edota erabateko eraginkortasunari, atzera eraginkortasunari ateak zabaltzea. Moody's agentziaren arabera, bankuek 16.500 milioi euro galduko lituzkete zergaren itzulketa masiboan. Baina 2004 urtera arte kalkulatu dute itzulketa, eta hipoteken zerga 1985 urtetik pagatzen da. Zaila ematen du Espainiako Auzitegi Gorenak halakorik erabakitzea.